Bueno, Andoni, zu Sea Leonarekin azaldu zara, nolako kotxea, nola prestatu duzu? Bueno, hau da espezifikatzea dauke, zirkuitotako zea dauzke, eta bueno, arine da eta bastante ona da. Suspentsioekin dauzko problema batzuk, hor xamar daula, baina bueno, alein egingo dugu. Zu hemen etxekoa izan da, ibilbide ondo ezagutuko duzu, Bueno, bai, esan iteke baietz. Eta zer iritzi duzu, nolako iruditzen zaizu, azkarra, motela? Ez, azkarra da, eta oso politiak. Azkarra, bai, azkarra, oso azkarra. Ja, jendea prest dago karretera bazterretan, atzo hasi ziren karpaketa prestatzen, zu denak ezagunak izango dituzu, horrek urduritasuni sortzen aldizu? Ez, urduritasuni handik ez dauket, baina, bueno, beti, zehozte izaten da, baina, bukatzea. Zer duzu, lehenen urtea? Ez, urte desente dara maia. Eta podiuma, gertu ikusten duzu? 10 aurrenekotan, egon dela 2 urte 9. o 7. hola sartu nintzen, eta, 10 aurrenekotan aurten egiten dugu. Eta zerra gehien ematen duzuna, ikuskizuna, edo ze beti de jendea hor egoten da begira berroiz kruzatzen duzuen kotxea edo? Bueno, orain ez, orain dela urte batzu, bai, horta ibiltze ginen, atzeko traziodun batekin ibili nintzen, eta, hola ibili ginen, baina orain alegin egiten dut denborak egitea, aldan finena. Lehenik eta behin zorionak, gaurko garaipena zuena izan da, zu piloto izanik, kontegu zu pixka bat, nola izan da gaurko lasterketa? Bueno, lehenengo tramoa ondo egingu, nahiko ondo, bigarren ari ia 7 segundu atera txagu, bigarren tramoa neutralizan da bien ni ez nazurten, orduan denboraka segunda hor ia zer pasetan zan, da azkenengo tramoan egin dugu lehenengo tramoko denbora. Osa, denbora honak inguz, da azkenien merezi izan dugu. Eta kopilotoren lana ere garrantzitsu izaten da, kurba guztiak kantatzen joatzen zara, gogorra izan da? Ez, ondo. Bertan momentu velozia handezek eta baina, ondo, ez. Kurba itzuek eta baten izan izan, kantau denporiaz da ondo, da honek ondo entzuten izan txuz, aurrera indu da, ezken behiraz. Gaurko lasterketako kotxerik onena etzen duten zuek, baina bai gidatzeko habilidaden diena zuena izan da, ez? Bueno, ez da itxere izan dan gauzie, baina, azken izan denborak urten india, da, ez da kotxe honetarikoa, baina defendiduen ja. Beti esan izan da, jendea gehiagin animatzen dela rallietan, gaurkoan ondo bortatu alda jendea. Bai, gente ondo, da gente asko onda tramoen, animetan topera, neutralizate pasau garen dien jentik animetan izan da ondo, gente ondo portatu da. Leku honiko lokatu ondo da, organizazio dugu ondo da, ondo. Zan ere, neutralizatuta joan behar izan duzu bigarren tandan, horrek eragiten aldu moduren batean lasterketan? Bai, ze hor dago gauzia, ia ze denbora emoten eskuen ez garen urten, orduan hor egon da gauzia, ia lehenengo denborak emon, edo ia azkenengo pasedana, edo hor da egon da azkenean ez dakitze zelan hartun da bien araua, baina, generalien lehenengoa ipinizku eta ondo. Bueno, Angel, konta guzu pixka bat, gaurko rallia nola ikusi duzu? Egarra izan da, komplikau zamarra, istripu batzuk eta hor ambulantzi bat eta eukideu. Erditen ez gendun espero eta, hola izitegi gure karrerak. Gaurkoan adibidez, bigarren tanda neutralizatua izan da, horrelakoetan autoei ze denbora jartzen diezuet? Hori izatea, egotei ez komisario deportibo batzuk eta beti hartze beak erabaki bat, eta ez da beti iguala izaten. Eta hori izatea behan erabakite. Batzuten gauzo bat aplikatzea eta beste batzutan beste bat. Eta gaur aplikade bena, ez da egin neuk exactamente, baina behan kriterio bat egotea. Izatea aldana, aldan jende gutxi dena fastidiatzi, porque hori izatea atzenien bate denbora hona indut, eta beste igual hobi hobitu zaten, da orduan intentatzea aldan gutxi dena fastidiatzi da nahi. Izan ere, automobilismo mundu honek jende ikaragarri biltzen du, ez? Beti dago jendea karretera bazarretan ikusten. Bai, asko biltzeu eta hor, etortze ez aurreko egunetik biltze ez. Akampadan da, horra, pixkanaga, pixkete jendin laguntzi berko benduke,
porque arazo asko sortzei ez. Jendik egiteitun txikiziluek eta egiteitun mendien bazarritarrak eta gero problema asko egitzeitu permisu lortzeko. Hor bergenduke jendin laguntza bizke bergenduke. Ikusi dugu pilotoak ia denak batezik gizonezkoa ziren, emakumezko bat egonda, Bilariñoren alaba. Neska, emakume gehiago ikusi izan aldira hemen auto artean. Ez da ikusi eta Bilariño bagarri dago piloto bezala. Eta kopiloto bezala ketio badabiltzete, pena bada, porque niri irutzizat neskak posibilidad asko dela mundu hontan. Baina, igual tradizio izangoa gizonezkontzago, baina, ni uste eta hau dela kirol bat oso iguala da, atzenin da persona bat makina batekin, eta orduan nik uste neskak oso asko dauzko dela, gaina normalen gure baino buru gehiago gitzuzute.